Y epalagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera ongetorri. World of Warships bideo berezi honetara eta gas honetan zabaltzeko dauzkagu 18 Azur Lane waifuen kutsatxo lortugu izan ditugunak. Hemen misioak egiten. Eta bar eta hemen dauzkagu. Non daude. 18 kontenedoreak eta joango gara pizkanaka irekitzen zer tokatzen zaigune gauza honik, tokatzen zaigune batez ere dirua. Vale, naizikoa. Vale. Kamuflajea. Esperientzia euneko egun gehiago. Eta kolekziorako nagatu. Urrengoa. Kamuflajea. Bonifikazio gehiago. Eta unicorn. Urrengoaren bila. Kasu honetan, kamuflaje gehiago. Hemen komandantearentzat bonifikazio euneko 200 gehiago. Eta Dunkerke. Urrengoa. Kamuflajea superatzen dut. Kamuflajea. Esperientzia gehiago eta Queen Elizabeth. Guazen urrengoarekin. Kamuflajea. Esperientzia gehiago eta Haman. Urrengoa. Kamuflajea. 200 gehiago eta Prince of Wales. Urrengoa. Kamuflajea. 100 eta kaga. Nera, sortapur balaukagun. Kamuflajea. 200 komandantearentzat eta Jambert. Jarraitu ezagun. Vale, berriz ere Prince of Gales. Eta kasu honetan South Dakota. Kamuflajea, bonifikazioak eta unicorn berriro. Garen zintatzen Queen Elizabeth. Aurora. Egizateko ezak izotelako balio duten. Baina eta Montpellier. Mi casa. Graz Zeppelin. Azken aurrekoa. Azkenarekin. Eta Hyper. Eta suposatzen hori perfilera goaz. Azur Lanera. Ez hori ez. Bi bat.
Beno lagun hau izan da den eta hurrengoan gehiago. Agur.